Gaurkoan bildu gara hemen Errekalorreko auzokideak zein inguruko kide zein lagunak. Izan ere orain dela justu urtebete, ordu hauetan ja auzoa bazegoen poliziaz beteta, egun euritsu batean, nun argia moztea etorri ziren, eta egun hortan mundu guztiak dakien moduan argia moztea lortu zuten, baina aldi berean lortu zutena izan zen elkartasun uholde erraldoi bat altxatzea, eta horren ondorioz gaur egun urtebete beranduago esan dezakegu hemen jarraitzen dugula, nahiz eta Gorka Urtearan alkateak dioen urtebetera egongo zirela hemen makinak auzo hau eraisten, ez da horrela izan ere, hemen jarraitzez aparte ere bai, eguzki instalakuntza oso bat lortu dugu instalatzea, batez ere milaka pertsonetatik etorritako elkartasun ekonomikoari esker, eta gaurkoan egin dugu pixkat urte osoko balorazioa, esateko hemen jarraitzen dugula, haien bulegoetan apostu bat egon zela Errekalor bizirikekin amaitzeko, ez da horrela izan, boomerang efektu moduko bat lortu dugu altxatzea, eta horri esker gaurko eguna eta hurrengo asteburutan datozen ekimenak.